Kaixo, gaur Diana Burruñorekin gaude. Bera, 8 urtez Donestebeko aurreskolako zuzendaria izan da, eta horrez gain, psikologia ikasketak burutuak ditu. Dianarekin batu gara, hezkuntza jardunaldi batzuk antolatu dituelako Karrikaluze Euskara Elkarteak, eta hain zuzen, Atarrabian bi hitzaldi izango dira, bata Diana Burruñok eta beste pare bat lagunek eskainiko digutena. Jolasa aurra munduratzeko bidea. Diana, kaixo, eskerrik asko gugan etortzeagatik. Eta, lehenik eta behin, zein da gaur egungo hezkuntzaren egoera? Nola ikusten duzuzuk? Bai, bi planotan, aztertuko genuke egoera, alde batetikan, maila instituzionalizatuan edo, udalerri guztietan dauden aurreskolek esango nuke kalitatezko lan handia egiten dutela eta gauza interesgarri oso egiten dituztela egunero eta modu oso profesional batetan egiten dutela, dudarik gabe errekonozituta ez dagoen gauza bat. Gaur egun 0-3 urte bitarteko hezkuntza sistema ez dagolako hezkuntza departamentuaren barrenean. Zuzentzeko gauza bat dela, 0-6a hartzen duen etapa guztia nolabait ere onartu behar zaio bere izakera hezitzailea. Etxean ze gertatzen da edo nola ikusten dudanik, gaur egungo familiek exigentzia maila handia dute, beraiek ongi egin nahi dute. Beraz, egiten dituzten nolabaiteko indarra handiak erabakiak hartzeko maila kooperatibo batetan, kudeaketa demokratiko batetan, etxea nolabait ere bideratzeko, eta exigentzia hori nik ikusten dut asko maila burutik, nolabait ere moztutak baldin bagaude bezala edo. Eta horrekin zer esan nahi duzu, praktikara ez dugula jeisten daukagun informazio guzti hori, gaur egun teoria asko dagoela pedagogia maila, interneten ere informazio asko eskuratu dezakegu, baina gero praktikan gurasoak ez direla gai, jasotzen duten informazio guzti hori ongi kudeatzeko, edo zer esan nahi duzu horrekin, Diana? Bai, lehen aipatu dut exigentzia maila, eta dena jakin nahi dugu, eta gaur egun mas mediekin, informazioa dugu gure eskura edo zein momentuan. Orduan, bai, argi dago, dena badakigula, Piklerren inguruan, Malagutxiren inguruan, Montessoriren inguruan, hildo pedagogiko guztietaz irakurtzen dugu, edaten dugu, hausnartzen dugu, eta dena ongi egin nahi dugu, dena praktikara eraman behar dugu, eta hori ez da erreza, imposiblea dela esango nukenik, kantitatea baino kalitatea behar da. Eta gaur egungo gizartea eta gure gurasoak eta gero ondorioz gure aurrek ere bai burura igotzen gara segidan, nolabait ere dena hausnartzen da modu razional batetan. Orduan nik bidali nahi dudan mezua edo gugan gehiago konfiatu behar dugula, dudarik gabe behar dugula zurgatu jakintza teorikoetaz, dudarik gabe, baina hori neurrian hartu behar dugu. Hartu, gure nortasunarekin bat datozen gauzak hartu eta intensifikatu eta sakondu, eta gero dugun errealitateari egokitu behar zaio. Bestenaz, frustrazio asko ditugu eta sufritzen dugu, eta orduan hor gaude nolabait ere aldi oro polaretaren kontra joko bagina bezala, aurrera egin ezinik. Zer da zuretzat garrantzitsuena 0-6 ziklo hortan, alegia hainbeste planteamendu teoriko alde batera utzi, eta zer da benetan garrantzitsuena 0-6 tarte hortan? Bai, guk dudarik gabe eje bat behar dugu, gu badugu gure hildo pedagogikoa, gure inspirazio ere bai, baino 0-6a etapa mugimenduaren etapa da. Aurraren garapena kontutan hartuta, guk azpimarratu nahi dugu, ze garrantzitsua den garapen horreri egokitutako materialak eskaintzea, erramientak, espazioak, harremantzeko modua ere bai beraien beharretara egokitzea, horretaz kontzientzia hartzea eta nolabait ere mugimendu libre hori garatzerakoan, aurrak bere
erreto ezberdinak bilatzen ditu eta nolabait ere bere mugak eta bileziak garatzen joaten dira eta ezagutzen joaten da. Horrek ematen dio segurtasun fisikoa, jakinda, segurtasun fisiko horrek psikologikoa dakartzala. Bueno, hitzaldi honetan badago berezitasun bat, baimena ematen duzue edo seme-alabekin joateko. Hor planteatzen duzue material batzuk eramango dituzuela aurrak ere bere kasa ibiltzeko edo? Koherentzia bat mantenduko dugu esaten dena eta egiten denaren artean. Orduan, ekarriko dugu material bat aurrak jolastu dezaten. Norbait gelditu beharko da beraiekin zaintzeko edo eta momentu batez denak egongo gara bertan, baino gero ja bikoiztuko gara. Hor, negoziaketa bat egon beharko da, helduen artean nora joaten den bakoitza erabakitzeko, baino denak ikasiko dugu zerbait, bai goian daudenak eta baita behan daudenak ere bai. Bueno, mila esker eta hortxe, gure gonbidapena urriaren 21ean kulturetxera joateko Diana Bruño eta beste kide batzuek eskainiko diguten hitzaldia.